Eta, a ver, Mikel, nahi desunean, esaz. Bueno, Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurarako deialdia egin gendun eta, bueno, ohikoa da batzarra. Eta hasiten gara eguneko aztergaiakaz. Lehenengoa izango litzateke aurreko aktaren onartzea hala badagokio, edo jakitu geratu gutxienez. Ez dakita horretaz ez agertzean nahi badezue. Beste barik, bigarren puntua alkatetza dekretuak, honek komisioatan ikusi duguzenak, barririk ez dago, de barriak beste datorren urrengo plenorako jongo dira, ego komisioetarako. Horretaz bere, bueno, esaneko badakizu ez. Gero, udal titulasuneko bideen erabilera ordenantza aldaketa proposatzen da. Hori ikusi dugun akatz bata konpontzeko, hori, komenta du, hori bere. Zeus argitu gure duzu horren behar izena horrena? Bai, horren ikusi dut, nik uste izenburuan akatz badagoela. Testua hori da, baina izenburuan dago akatza. Aurretikako ditamen bat zeurazki hartu dut eta terrazan ez dut kendu. Baina da, udal titulartasuneko bidearena. 6. artikula hori da, bai, baina 3 hilabeteko epea hori bai ondo dago 5 egunekoa. Baina bai, barkabenak eskatu, izenburua gaian, ez da terrazatazak, baizik eta udal erribideak erabiltzeko tasak. Horre, akaz badago, zuzenduko, eta nik, bueno, klaro, zaila honak. Hauek, gauzak ondo joian bar direz. Orduan zuzenketa honegaz mesedez, gauza zuzenduko dut ointxe ditamenean. Eta ditamena, bueno, hori izan zen, lizentzia emateko ordenantza horretan 15 eguneko epea ematen zen, eskatzen zen egunetik hasita. Eta handitu egiten da epe hori, orain ez da 15 eguneko izan du, bueno, proposamena da 3 hilabeteko izatea, eskatzen den egunetik hasita, lizentzia mota hauek ebazteko epeaz. Orduan horre ditamen bat egon zen eta aldeko botoak egon ziren, GTI-tik 3, Bildutik 2 eta EAJ-koak 3, ditamen aldekoa izan zen. Orduan proposamena da, aldaketa hau hasierako zonautzea, ez? Bale, orduan, nahi bat zue? Alkate bozkatu? Bai, hau bai. Zue bai? Bai. Eta zue konintzen? Bale, orduan hau batez onartzen dozue hasierakoz. Aldaketa hau eta ordenantzetan gertatzen da moduan, bidaliko dugu, ipiniko dugu tabloian, edituen tabloian, eta bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, 30 egunez, jende horrean egun dadin. Epe hori esposizioan dagoen momentuan. Erreklamazirik ez badago, definitiboki onartutzat emango da, gaur hasierako onartu duzuena, bale? Horrek esan nahi du, ja ordenantza aprobata dagoenetik, bihartik aurrera ja 3 hilabeteko epea... Ez, bidali behar dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, eurak epe bat dakate hasierako iragarki hau ipintzeko, eta bertan ematen da 30 eguneko epe hori, 30 eguneko epe horiek lan egunak edo bilak izaten direz. Behin hori pasatatakoan, behin betikoz onartutzat emango da, orduan bidali behar da testu definitibo aldaketana, eta behin argitaratzen den egunetik pasat, eta 75,2 ley de base regimen legalek esaten duen 15 lagun eguneko epe horiek ere igaroten direnean, orduan sartuko da internean. Berriro ikusiko du. Ez, honek prozedura badauka. Komisioan, bai. Pleno eta plenotan betik ordenantza guztietan gertatzen den prozedurantzeko. Venga, hauze. Bueno, laugarren puntue, 2024ko udal aurrekontua, inbertsio eta transferentzian erazkinak eta udal aurrekontuaren exekuzio araudia onartzea edo ez. Buelta batzuk emondotzeguz, aportazio pilo bat
egin ditu batzuk eta besteak, eta, bueno, hau da, geratzen dana onartzeko. Eta gure aldetik, onartzen dugu, noski. Bilduk ere onartuko ditu aurkezten diren aurrekontua, baina bai nahiko nuke zenbait gauza aipatu. Alde batetik iruditu zaigu aurrekontuak lantzeko garaian eduki dugun tresna falta. Egon gara zenbait gastua aztertzen, jakin gabe benetan 2023ko partida horiek zenbateraino ze gastu egon dan, eta horreri balorazio edo ikuspegi politiko bat emateko oso zaila izan da. Ez guretzako bakarrik, guk Mikelekin konkretamente elkartu gara batetan, eta alkatea begari bai, tresna horren faltan aurrekontuak egin dira, guk pozik gaude, ze bai uste dugu Bilduren herri programan azaltzen diren, zenbait arlori bidea ematen zaiola, baina iruditzen zaigu prozedura hobetu behar da. Egia da, bai idazkariaren eta bai alkatearen konpromisoa daukagu, hitzezko konpromisoa daukagu. Datorren urteko aurrekontuak egiteko garaian, beste prozedura bat landu behar dela, eta aipatu da adibidez urriaren bueltan ikusi zenolako gastua egin dan urrira arte, puntu horretan arte, eta hasi aurrekontuak lantzen, eta ekonomilariari, Enrique kasu honetan, ia likidazioa egiten dan abenduan. Ahalik eta aurrekontu zehatzenak egin ahal izateko eta lehentasunak ondo finkatzeko herrian. Zenbait adibide, oraindik ere, ez eta aurrekontuari bidea eman, oraindik ere zalantza ugari ditugu. Barkatu, likidazio baino estado de ejecución. Badakigu ez dela ezinezkoa dela, ogitea likidazioa aurre likidazio bat egiteko posibilitatea. Kontu ematea aurrekontuaren exekuzioaren bilakarea, evoluzioaren. Beti jartzen dut adibide berdina, baina telefonia eta fax, 10.000 eurotik 2023-tik, orain pasada 15.000-ara, 10.000-tik 15.000-ara, eta ez dakigu zergatik. Bidea emango digu, baina ez dakigu zergatik dan 5.000 euroko igoera hori. Ulertzen hor falta zaigu baloratzea, agian zentralita bat erosi behar da, edo agian gure ustez 5.000 euro horiek joan dira beste lehentasun batzuk betetzea. Orduan, gabezi hori ikusi dugu. Hitzezko konpromiso hori daukagunez, akta jasotzea ere, idatzezko konpromiso bat, datorren aurrekontuak guri erakutsi ganera, sentidu horretan, danok ikasten dugu prozesu honetan. Eta zenbait eta parte hartze gehiago, hobeto da. Sentiduan, batek ez duen ikusten, beste asko ikusten dez. En fin, hori. Gatikako EAJ-PNV-ek ezetza bozkatzen deutzo aurrekontu oneri, gure alderdiak proposatutako hainbete proiektu estrategiko ez direz kontuan hartu. Hilabete honetan GTI udal gobernu taldearen eskutik hainbete aurrekontu bertsinoa aigadazkuz. Azkeneko bertsioak emoten zauen definitiboa izango zala. Bilduren eskaeratara amoldatzen zala ikusi gendun. Eta, negoziazioa argita garbi lotu da Gatikako egoera politikoaren menpe. Bilduk eskatu eta GTIk onartu alkatetzaren hipoteka ordaindu ahal izeteko. Presupuesto honekin inbertzioetan ez dugu ikusten, kanpaina elektoralean edota entzute prozesuetan herritarrek eskatutako hainbet kuestio. Besteak beste, oinarrizko zerbitzuak ez dako guzenak herritarre guztiok. Adibidez, hori saneamentuen engantxeak, farolak eta bar. Eta ez dugu esaten, planteatutako gauzak ez direzela beharrezkoak, baina ez dugu aztu behar oinarrizko proiektuak atzeratzen ari direzela, ez? Besteak beste, ambulategiaren erreforma daukagu zen osasun zerbitzuei behar den moduko lekua emonaz, ez? Eta amaituteko, ez dugu
itxi gure komenta barik, Gatikeko jaien partida izan dauen beherakada bere bai. Jaiek direz herria batzen gaituena, haur gazte eta zein adineko, Gatike beti izen da erreferente gure eskualdean jaietan, eta, bueno, hainbet herritarrek lan egin dabe eta egiten dabe hau posible izateko, eta, bueno, aurrekontu murrizketa honegaz ikusi berku, zeiteko kapazak garezen bere gai. Nik gauza bat aldate. Aipatu dut, sentitzen du, baina gauza bat esan ditut. Aipatu dut, aurreko batzarrean, batzar orokor gisa funtzionatzen duela Junta Generala. Nazke hemen, 7 botogaz onartu da aurrekontua, GHS-ekoa, eta hemen orduan baiezko botoa hemen duten 4, ezezkoa baten ari da aurrekontuari. Hori ez dakit, hau zen metatua da, hau da aurrekontu kontsolidatu bat da. GHS-eko onartutakoa eta udalaren aurrekontuarena sartzen dana hor. Eta behartu iguzu beste guzo bat botatzera, ez, baina 7 bota dute alde, 7 bota dute Junta Orokorrean, badakigu sozio uniko bat dela, Junta General, lehenoa da, baina 7, baina holan jolasten dute udal sozietate merkantilak. Eta orain, horietariko 4, ezezko botoa eman dute. Enrique Basberrengo, baina honen ninguna. Edo bestela, la decisión posterior convalida la decisión anterior, o reforma la decisión anterior, ¿cómo va esto? Zer ikusten duzu, nik ez dut ikusten arazorik. Euren deretxia gote eta punto. Ni euren valorazioa dago bapere ados, intenta du hemen geratu den posibilitateaz eta horrein nire partea da, además labur bildu esango. Euren eretxia holan bada, bardin da, baina guk alegindu gara sartzen dagozen inbertsio guzti, baina bai jaien inguruan intenta duguna da herriari zera emotea, protagonismo emotea eta herritarrek antola daia jaiak, eta hor sentido horretan apurbete barra libre hori ia gutxitu alba dugu eta danon artean egiten du. Hemen udala beti dago falta dana konpontzeko, baina gutxienez alegindu behar gara herrikoiak egiten, bai jaiak eta bai edozin manifestazio zera kulturala, herritarrak ahalik eta herritarren egite. Hau barra librena holan jarraitzen badu, zue badakizue, hau dela kataplast. Ez dago inbertsiotako dirurik, ez dago, eta azkenean danok begiratzen dugu nondik gutxitu aldan diru falta hori. Inbertsio falta terriblea dago, uretan dago arazo bat, konsortzioetana konponduko zuela, esan zu zenduen edo zuen taldea bere garaian, baina konsortzioak itxido hemen, aberi pilo bat eta jentea situazio oso txarratan. Eta gauze printzipala, zugu esan duzugun, saneamentu lehengo martxan jarraitzen du, lehen edondu martxan jarraituko du, aurten bere egingo da beste tramo bat, eta era berean, kritika erraza da, azken baten hemen politikariak nahi duena esateko da, baina ez dut asumitzen, Gube aipamen pare bat egin nahi dugu. Aurrekontuen aldeko boska emoteak ez duzen nahi gauza guztietekin ados haudenik. Hori agian ez da beharrezko esatea, baina nik esango dut. Aldeko boska emotaren beste argudietako bat izan daiteke aurreko legegintzaldiko azkenen urtean EAJak 50.000 euroko inbertsio plan bat aurkeztuta guk baiezkoa eman geniola. Orain honetan, plana 154.000 eurokoa da. Nik uste dut, 3 aldiz. Agian, 3 aldiz, arrazoi gehiago horri
baiezkoa emoteko. Orduan, esan egoera politika eta esan aipatu ez olako hitzik menpekotasunik eta gurekiko, ez? Guk zintzotasunez jokatu dugu. Aurrekoan EAJko aurkeztutako aurrekontuei baiezko esanez, eta oraingoan baiezko esanez. Esan behar dugu be, likidazioa ez, baina momentuko gastuak zertan zeuden jakin izan ezkero, bai ikusten dugu, agian jaietarako partida labur geldituko dela. Labur geldituko da, aurreko urtean, 60.000 euroko aurrekontutik hasita, azkenean 73.000 euro gastatu zirenean. Orduan, guk be nolabaiteko kontrola nahiko genuke honetan. 35.000 aurreikusita, horrek ez dut nahi soilik horiek gastatuko direnek. Aurreko urtetan gertatu da bezala. Nik horreli zerbait esanez, beste herri batzuetako presupuestoak ikusita, adibidez, Armitzako jai batzuk, badaukate 15.000 euroko presupuesto bat. Txapelregea 30 urte egingo ditu. Txapelregeaz gain, egoten dira beste ekintza batzuk, 15.000 eurorekin. Mungia berak 58.000 euroko presupuestoa dauka, pasada urtean 57.000 eurokoa. Gure dut esan, beste herri batzuekin konparatuz azken finean, daukagunarekin uste dugu, ez gaudela etxea, jaietan hainbeste dirutza gastatzeko, hainbeste arazo izan da kudeatzeko. Dan hori gustatzen zaigu jaiak eta dan nahi genuke jai on batzuk izatea, baina azken finean, hori etxean bezala da, ezin nazafartzera joan, ze labadora berri bat erosi behar dut, ezin nazafartzera joan, gure dut izan. Baina nik uste dut, 35.000 euro asko begiratu behar da, eta igual gauza batzuk aldatu beharko dira, baina nik uste dut, zerbait egin aldala, eta danok parte hartzen badugu, eta elkarteak ere, ez dakit, jai giroa desde dugu gongo dala. Eta gero, parkatu, baina, ni pentsatzen dut, sustantiboak direla, GHS eta udala aurrekontu honeraz. Baina nire zalantzatik. Horregatik, aurrera botako dugu, pero si hay que revisar de oficio este acuerdo, y hay que empezar otra vez el procedimiento, que vaya a la cojua, como hicimos en anteriores legislaciones, porque igual lisitoa eta teknikoa izalik, baina inkoherentea izan da. Bueno, baina inkoherentziak ez gaude. Ez, bai, gauza bat, dokumentu bat onartu da, bi aztentxe guaz, zazpialdeko botogaz. Zedez, aurrekontu bat, sozietate batena, eta gero, sozietate hori metatu egin da udalaren aurrekontu gaz, eta bozkatu daudaten aurrekontu. Aztentzinoa zeigaitik izan dan, azalpena eman dugunean ez ara hemen egon. Igual, esango dizut eta igual ulertuko duzu gutxu bat. Aztentzinoa sozietatearena edo GHS bat. Bueno, horren gauz udalean. Akordio hori amaitu da. Ez, kontsultatuko dut, honek, konsultatu, zorionez espero dut ni algatutako. Venga, onartu egiten da orduan 5 botogaz, eta kontako 4 botogaz, eta honek aurrekontu foru arauak eskatzen duen moduan, behin hasierako oso onartuta, 15 lanegunez ipiniko da Jendaurrean Bizkaiko aldizkari ofiziala, eta ipiniko dugu tabloian anuntzioa. Hemen ere, lehen ordenantzakin esan duen antzekoa baita ere, Jendaurrean egundan epean erreklamaziorik ez badago, behinbetiko txonartutzat emango da udala aurrekontua, udala aurrekontua eta beste baita ere, batuko ditut inbertsio eta diru laguntzen erazkina, langileen zerrenda, eta aurrekontuaren exekuzio udala arabia. Bueno, bosgarren puntua duen, eskaerak eta galderak, badeko zuen. Itxoin, horrendik ez dut amitu, behinbetiko txata onartutzat emango da, orain jasireko zonartu dezutena. Bale? Venga, akate, jota. Akizue, bake peiaren asuntoa daula. Atara, bake peiaren
Bueno, lehenengo da erroguak eta hori puntu hori, edo bake epailearena. Bake epailearena esplikatu nahi da, zu. Ez zego esplikaz, ni legaldunaz, acabo de estar nor presenten dan, sustituto... Bueno, asuntu edezera, a ver, bake epaile ordezkoaren iragaki epini dugu. Arteko aurreko urtean bake epaile titularra izendatu genuen enen plenoan. Eta orduan sustitutua, aurreko urtean izendatu genuen bake titular pertsona hori izan bake epaile ordezkoaren lanak betetzen zituen. Eta orduan, behin hori eginda bake epaile ordezkoaren lanpostua utzi geratu da, eta iriki dugu berriro prozesua bake epaile ordezkoaren hautagaitza edo hautagairen bat bilatzeko, eta pertsona batek bakarrik egin dau, ze astelehenean amaitu da epea hauek eskaerak egiteko, eta pertsona bakarra dago, eta orduan bakarrik proposatzeko hori tribunalari justizia salaren gobernu salari pertsona hau da. Proposamena denez eta plenoz izenak esan behar didez, Nagore Bilbao Elgezabal proposatzen da. Nagore Bilbao Elgezabal proposatzen da, hau da bakarra, aurkeztu da. Orduan, badakizute honek eskaera egin zuen aurreko prozesuan parte hartzeko, berriro eskaera egin du prozesuan parte hartzeko, gatikakoa da, boskatu behar da, urgentzia eta gero bere prozesu. Urgentzia buskatzen dugu? Urgentzia bai, eta bestea bebai. Ordezkoa bebai. Hauek formalismoa bete behar ditut, proposatu da, izenak esan jako, legearen bete beharra betetzen ditu pertsona honek, bake epaile ordezko izateko, jendaurrean egondan epean eskaera bakarra izan da, eta akordioa aho batez, honitze bai ez? Bai. Akordioa hau batez onartzen da, ez? Orduan proposatuko diogu Bilboko Bizkaiko auzitegi nagusiko gobernu salari, mesedez, Nagore Bilbao Elgezabal Andrea, bake epaile sustituto edo ordezko izendatzeko, bale? Bueno, a ver, bosgarren puntua, konsejalan... Eskaerak eta galdera. Horrengo puntua, 6. puntua, bai. Zuen... Gu badeko zenbait karten egiteko. A ber, alde batetik, Red Eléctrica de Espainiak hor ilegalki jarritako, erdibidean jarritako odi horren arira, antza hortik bideratzen anura, akuifero bat erikatzen omen du. Eta guk eskatzen dugu, udalen izenean, eta uran parte garenez, ikuskaritza bat eskatzea bertan, ikusteko bertan egiten ari diren lanak ez duten akuiferoa kaltetzen. Hori da egiten dugun eskaria. Eta gero, bake epaia aipatu da, aurreko batzorde baten ere aipatu genuen, bertan bake epaian bulegoaren atean, bertan badagoela zenbait informazio erdera hutzean. Ikuste batzuk euskeratu ditu dara. Eta gaur ez du behiratu, baina pentsatzen dugu... Ez badute kendu, nik abenduan egin den. Ziurtatu mesedez. Bai, gero ikusiko dugu, baina ni bentsat euskera ez elebidu nik ditut. Batzuk erderaz, eta, erderaz zeudenak erderaz mandetu ditut, eta euskeraz ipini dut, euskarazko bertxinoa, bale? Bai, behian, egongo da, ez badute kendu, ez tozu pentsatu kendu dut nik izuzko. Bai, beste gozatxo bat, gu bi supramunicipaletan edo bi udal kanpoko ordezkaritzan daukagu zalantza, eta nik ez dut bazkaririk inorekin, safaririk inorekin apustu egingo, baina uste dut udalbiltzan daukagun ordezkaritza hori begiratu behar dugula, ze oker ezpanago eta ziur nago ez nagoela oker. Enago oker honetan, ordezkari etorri zenean udaletzera hori ze azaldu baitzigun, Gatikako herriari partzuergo kide izateagatik, kontseiluan
ordezkari bat dagokio. Eta ordezko beste bat. Ordan titulara bat da, ez daude bi titular udalbiltzarako, bat baizik, eta ordezkari eta horren suplentea izan daiteken bat. Hori udalbiltzarekin argitu behar da ondo. Bai, ze oinarte legegintzaldi guztietan bi titular eta bi ordezkari bidali dizaz, Alberto. Batzarra hasi baino, sartu baino lehenago, komentau dugu Ikerregaz, hau argituteko hori da. Bai, Alberto, nik esango dizu prozedura. Ordezkari etorri zenean, alkatearekin eta gurekin elkartu zen, eta bize azaldu ziren. Funtzionamendu aldatu da. Ba, nik esango dizu nola den prozedura. Txarto egin badugu akordio hori edo aldatu behar bada, udalbiltzak eskatu dezala, mesadez ofizialki, ordezkari eta titular bat dagoela. Udalbiltzako kontseilu egango gara eta bakarra sartu ahal izango da. Suposatzen da, titularra eta ordezkoa bada, akordio aldatu behar dela, Alberto. Ez baina gero udalbiltzak, udal ordezkari izateagatik ere, aukera daukazu entzule moduan joateko, horren daiteke gaixo ulertua, ez da zelan egin da orain arte, baizik eta udalbiltzari galdetu. Kontseilua eta gero batzar horrokorra. Batzar horroketara nahi beste zinegotzeioan daiteke. Eta orduan guk udalak ordezkaritza izendatzen du horretara. Guztio joan beharrean, baina gara bi eta beste bi, baina kontseilukide bakarra gatikako udalak. Biztanlez 5.000 eta ekarpena bestelako izango balitz, orduan nik galdera ingo dizuzui, eta hori nola dakiten nordan titularra... Bere momentuan informazio horren bi etorri zirelako udalera eta bakarrak eman zirelako. Nik emanien informazio neurea. Baina ez nien esan ordezkari hori izango nintzen. Nik ena sartuko... Ez da nire erakundea, ni pentsatzen dut zuzendu behar dela hori. Bai. Zuzendu behar dela. Hori bakarrik dela, Zandanagu lehen komentaten egon gara. Inori, ez dago inori, errudun den. Ez, baina kontseilukidetzako bakarrik titular eta ordezko bat dago. Zer horiek boto batzuk dituzte. Boto batzuk dituzte, Alberto? Boto bakarra daukagu. Kontseiluan boto bakarra daukagu. Ze kontseiluan baino ez da boskatzen. Batzar orokorran ez da boskatzen. Bale, baina titularrak boto bat dauka eta titularrak ez badoa ordezkoak beste boto bat dauka, ez? Titularrak badoa ez boto bat. Udaleko botoa. Bakarrik boto bat. Edo ordezkoa. Berdin da. Ulertu diot, baina ni pentsatzen dut zuzendu ikar dela akorde hori. Baina eskene, klaro. Orduan, eurekin berbain beharko da eta argitu beharko dira gozauek. Eta zuzendu beharko da. Ze oinarte, holan funtzionako. Holan funtzionako. Eskaerak eta galdera, beste Eta ueman itxaso bota duen mezuaren arira hor eskatzen zaigu diagnostikoa osatzeko galdetegi bat edo horretarako esteka. Bai, geratu da botatzeko aurrera tegingaz, baina hartzen dudan momentuan botako dizu. Perfecto. Bai, eta hori, bian goaz, ostiralean bagoaz, badago azpeitian batzar nagusia eta bagoaz aralea. Vale. Eta bebai komenta gure geunke, arterauko plenoan ipentzaten dut, noviembren izan zala, auzotar batek, pregunta ususten, plan generala dala eta berak ezin izen zauen etorri plenora, eta, beren izenean galdetuteko, auzotar hori nekane harrita da, gaur hemen dau, publikoan, eta, berak zuzenean galdera egin aldau ez, baina momentu horretan kontestazaskun ez dala erea, edo ez dakit zehatz lan esan zen, baina galdera egiteko edo etorteko pertsona hori gaur hemen dau, bera galdetuko dau, baina ni gu bebai galdetu nahi dugu plan generalaren egoerari buruz gauza barririk badekogu. Hori badakizue, zuek ez duzu aurkeztu, bagu hemen gabentzen lanean aurkezteko. Edo zinegunean aurkeztuko dugu, baina zeuzelan hor behar dugu baita ere arkitektuen laguntza eta hasiko gara oraindik aurrera horretan.
ekarpenik badeko hor zentzu horretan, además, da normari buruz, zuek ezagutzen duzu dokumentue, dana onartu izango da. Bai. Eta alegin duela sartzen, naiz eta onartu ez. Gehiagorik? Orain, Vale. herritarren Hauek amatutuko dugu.